zelan junda zeure gaurko erlojupeku ez, zelan ikusi izan, bide honak igual ez autuz uzut apurtxo bat? Ba, bueno, nahitzako praktikamente etxean korriru dut, errepideak oso ondo zautzen dut ez, eta bueno, oso gustora, ezta lagun asko torri dira ikusten beba, herrikoak, afizio asko, familize beba, eta bueno, ba, oso gustora, ezta hemen etxean duen. Bai, animu eta geixa izaten di beti, ezta, hemen eurre? Bai, animua beti gehiago, motiko zeina beti gehiago, eta bueno, ba, etxean muden, inun bez, ezta, lan egiten da. Orokorrien zelan ikusi oso itzulize, zeure ikuspuntutik nire desan, zeu zelan eblizaz, Balberdei laguntzen eblizari ondo, taldien? Ba, egia esan Balberdentzako lan asko indugu azte guztien zehar. Eta bueno, egia esan erlojuk eta gero ba, emaitza ez da izan oso naguretzako ezta, Balberdek ba, bueno, bizkate gurre ez da uki hor egun oso osona, eta bueno, ere jako zuen derso gondire eta Holanda kirola. Ez da bat da nire bat zebezotan galdu eta bueno, azte honetan edo gaur gitzien ez ba, estire atera oso ondo guzak, ezta? Bueno, baina oroko horien itzuli zen itxura hona emondo zu, horra gontzari, denbora guzti zen aurrien, bera gaur arte de lehenengo egoteko, bortxe? Ba, eguk, bueno, egia zen itzulien lan asko egin dugu lan oso ona, eta den mudan ba, zesanik ez, eta den dugun imagena itxura, baina, bueno, batzutan atrezatzen zara irabaztera, eta ez da irabazten ez da, egingo sortu eta dan moduan ez da, bueno, baina, bueno, engitzen ez balegin du gara, eta hori egin garrantzitsuna. Zeuretzako momentu honenak eta txarrenak? Txarrenak, bueno, ez da, gonozko, txarrenak. Egasane, azte guztia asko disfrutatu dugu. Hemen, ba, etxako afizinoa gara, bai, egasane, gozada bada karrera korritzi eta, bueno, ba, bueno, eskarrak amon hori animo guztien gatik eta, ja, tornoletan hau beto bago zen. Oin nora fungozari edo ze lasterketa deko zu ez hori? Bueno, orain azte bete etxean lasai eta gero ba, datorren igantetik aurrera Holandara goaz, lasterketa da korritzera astelgorreiz klasika eta gero azte azkenan da urrengo igantean ba, Belgikan bi klasika garrantzitsu fretsa balona eta lija baston lija. Vale, bai, azu urte asko dugu. Vale, eskarrik asko. Eskarrik asko. Bai.